Egun ondan hori, ondo entzuten zait. Bueno, nik, Maik esandako guzti horri esker, besteak beste berri on bat eman nahi dizuet, eta da, 30 urte eta gero hizkuntza aholkulariok existitzen jarraitzen dugula, eta ingurune soziolinguistiko zailagoenetan ere bai. Eta hau zergaiti diot, 100% da euskera planen indizea. Eta hori bai, biztanleriak ikasketaz duen euskeraren ezagutza 67%koa berriz. Arlo sozioekonomikoa kontrako indarra egiten ari da beraz, eta guk zailtasunak izan ditugu enpresa mundura eta erakunden gana iristeko, hor utziko dizkizuet galderagiak. Sarri topatu izan ditugun argudioak, izan dira esate baterako, bezero, kontsumitzaileek ez dute euskeraz eskatzen, hori gaur goizean ere entzun dugu, edo enpresa industriala naiz, eta nazioartekotze prozesu baterako ingelesa bai, baina euskerarik ez dut behar. Edo lehen Azierrek bebai ekonometroaren datua, ez da, berak aipatutako datuetatik, ekonomilarien 48% dio, euskeraren erabilerari emandako balio ekonomikoa mugatua dala. Euskal Herritik kanpo ez dalako egiten. Eta edo zelan ere hizkuntza aholkularitzak eta sektoreak, ez da, uste dugu arlo sozioekonomikoan, arlo sozioekonomikoa ezinbestekoa dala euskeraren bizi berritzerako. Eta dano gara ekuazio horren parte. Kontuan izan behar dugu, ez erabakitzea, erabaki bat ere hartzea badela. Beste modu batera esan da, hizkuntza kudeak eta esplizitu bat ez egitea, ez du esan nahi kudeaketarik ez dagoenik, ez zaiola erreparatu baizik edo estrategikotzat ez dala hartu. Negozioetan gaztelerak, frantsesak edo ingelesak deuken prestigioa eta erabilgarritasunak ez du lekurik usten inok pentsatzeko hori gaztu bat edo inposizio eta bar bat danik. Eta esango nuke bi arrazoi nagusi daudela euskera, edo hizkuntza bat preziatzeko. Bat da prestigioa eta bestea erabilgarritasuna. Nik nire esperientzian eta batez ere ingurune soziolinguistiko zailagoenetan hasi ginenean topatu izan genuen euskera plan bat abian jartzeko edo hizkuntza kudeak eta kontratatzeko topatzen genituen argumentoak edo topatzen genuen errealitatea zen enpresako jabegoa, azionariadoa edo zuzendaritza euskaltzalea zala eta kontzientziazio handi bat zeukala, edo sindikatuen aldetik eta langileen aldetik eskaera edo presio berezi bat zegoela. Eta ondoren horietaz gain, topatu ditut bebai erabilgarritasunarekin lotutako arrazoiak. Hau da, euskerak enpresa bat ere errentagarri bihurtzen du. Zergaitik, balio dezakelako, lehiakidengatik bereizteko, marka eta irudia indartzeko, langileen kohesioa eta motivazioari agotzeko, eta guk hizkuntza aholkularitzatan emaitza horiek konprobatu ditugu, esperimentazioaren bitartez.